Zapatu honetan, Lekitoko 26. triatloia. Kiroldegiko udako ikastaroen izen emate epea irekita eta ordutegi berria. San Juan Talakon txiringitoa ipintzeko subasta irekida eta poltsa organikoak banatzeko makina martxan. Bihar, Kuriken aurkezpena, ez do Kiruren ikuskizuna eta dantza emanaldia. Eta amaieran, Uribarren jauregia hotela. Astebururako giro freskoa, baina prezipitazio gutxi. Zapatu honetan, Lekitoko 26. triatloia ospatuko da arratsaldeko 5:00. Garraitz kirol taldeak antolatuta, Euskadiko txapelketaren parte den triatloi honetan, 750 metro igeri, 21 kilometro bizikletan eta 5 kilometro korrika egin beharko dituzte izena eman duten parte hartzaileek. Beti xangarangora neskak anima nahirik eta ordenak kriston poza hartu dugu. Ze inoiz ekuidegun neskako poru handizena datoz, lao eta bost neska datoz. Danetara partati dira 475 eta normala danez gehizengua bertoko tiraz, Euskal Herrikuak. Bero beste lekutatik datozen altiraz, ondala 10 urte hasi ziren etorten 10-11, Australianuak, Nueva Zelanda, Kanada aurten datozenak, inglesa, frantzesak, eta horrexet tiraz gehizengua datozenak atzerdeak, kanpotarrak. Uda honetan, spinning, pilates, ballet, yoga, zumba, edota igeriketa ikastaroak egin nahi badituzu, beste hainbat kirolen artean, zatoz kiroldegira. Kirol eskaintza zabala duzu. Izen emate epea irekita dago jada, eta azken eguna ekainaren 24 izango da. Bestalde gogoratu, kiroldegiak udako ordutegia izango duela uztailetik aurrera. Aurten gainera, Santi Brouard kiroldegia, Domeka goizetan ere, zabalik egongo da. Alde batetik, San Juan Talakoko eremuaren erabilera ustiatzeko eskaintzak aurkezteko epea ireki da. Bertan, edari eta beste produktu ontziratuak saltzeko txiringitoa ipini eta ustiatzeko aukera egongo da. Ekainaren 26ko ordubietan amaituko da eskaintzen aurkezpen epea. Informazio gehiago www.lekeitio.eus webgunean. Bestalde, 5. kontenedorean erabiltzeko poltsa organikoak banatzeko makina jarri dute merkatu plazan. Hori horrela, makina honetan herritarrek kontenedoraren txartela erabiliaz, 2 hilabetetik behin 40 poltsako sorta bat doan hartzeko aukera izango dute. Bestalde bihar, Kurik liburuaren 3. zenbakiaren aurkezpena izango dugu, Azkue aretoan arratsaldeko 7:00 aurrera. Lekitoko historia eta kultur ondarea jorratzen duen liburu honetan, hainbat artikulu eta kontakizun aurkitu ahalko ditugu. Zeintzuk diren jakin nahi baduzu, hurbildu aurkezpenera eta lortu zure alea 20 euroren trukean. Salgai daude baita ere jada, betiko lekuetan. Eta ondoren 7:30 ballet eta jazz funkiko ikasleek urtean zehar egindako lana erakutsiko dute, kiroldegiko frontoian 12. dantza emanaldian. Ostirala borobiltzeko 8:30 Ezto Kiruren ikuskizuna egongo da ikusgarri zineman. Sarrerak salgai, Traola estudioan eta kulturretxian 10 euroren truke. Está sedada. Vale, ven. Bien. ¿Estás bien? Muy bien. Igaro dira 4 urte, Jurassic World suntsitu zutenetik kontrola galdutako dinosauroek. Orduz geroztik,
Nublar Irlan, dinosauroak baino ez dira bizi. Uharteko sumendia erupzioan hastean, Owen, Chris Pratt eta Claire, Bryce Dallas Howard, ara itzuliko dira dinosauroak erreskatatzera, eta bertan izango dute planeta arriskuan jar dezakeen konspirazioaren berri. Bienvenidos a Jurassic World. Gaur eguraldiak hobera egin du. Goiz partean hodeiak gutxitu egin dira, eta gauean ostarte handiak nagusituko dira zeruan. Bestalde, iparraldeko haizeak, temperatura maksimoak 20 gradu zentigradu inguruan utzi dizkigu. Ostiralean giro eguzkitsua izango dugu egun osoan zehar. Gauerako hodeiak ugaritzen joango dira, eta norabide aldakorreko haizea ibiliko da. Temperaturen igoera nabaria izango da. Temperatura maksimoak 3 eta 5 gradu zentigradu altuagoak izango dira. Astebururako iparraldeko haizeak hezetasuna ekarriko du itsasotik, eta honek temperaturen beherakada eragingo du. Zeruari dagokionez, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Baliteke egunean zehar zertxobait bustitzea, baina ez da prezipitazio handirik espero. Datorren asteari begira, ez da euririk aurre ikusten. Silken hotelkateak, Lekiton, lehenago enperatriz Zitaren hotela bezala ezagutzen zenaren ateak berriz ireki ditu. Orain, Uribarren jauregia hotela. 19. mendean leku berean kokatuta zegoen jauregiaren izena hartu du. Aurreko ostegunean, orain dela aste batzuetatik, martxan dagoen hotelaren inaugurazio ofiziala izan zen. Hotelaren kanpoaldean mantendu eginda, baina barruan berritze lanak egin dira. Nire ustez, honek erakarriko dau, turista asko, jente asko, da horrek nahi dauza, ambientia. Horrek ambientia esan nahi dauza, dendan, komertzizutan nahi dutezan, tabernetan, horrek bizizia mongotzu. Hotelaren irekierak lanpostu berriak ere sortu ditu. Lekito eta eskualdeko batzuk ere bertan ari dira lanean. Silken kateak beste 31 hotel ditu Europan zehar banatuta. Hoien artean, Bilbon, Donostian eta Gasteizen.